euskaldunak, euskara zaukatenak. Hor ziren, hor munduari lotuak. Lurrean zebiltzan, mendikari, nondik zatozen, nondik. Nongoak, nork daki, nork. Dudamudan, itxalopenean, ametxetako lokainketan. Betiko saltsan, eta gu, hemen, Baltieran, Garazin, Bilbon edo Maulen. Gu, arpeta leizetako aurrak, ilargi eta eguzkiaren seme. Oh, gaueko. Zu, ilunbearen jaungoikoa. Zure altzoan hasi ginen mintzatzen. Mendia ikusten dut. Mendia ikusten dut, jada bai alderantzizko esairak. Segidan atzerrituak, berdin sede okerengatik edo gibidearengatik. Euskaldunen ugartea, ezagutuko ote duzu. Handago bai nunbait, doela 5 mendeia hara joiten ziren euskaldunak arantzan. Baina hemen zegoen, musde de l'encre, jauntxoa mesedez. Mila 1909 urtean, 600 haur, gizon, zahar eta emazte erre izan zituen horrek. Guk euskaldunak lur, ilargi eta iguzkiei otoitzak eskaintzen genizkielako. Gaueko, non ote? Inguma, Mikelatx, Amaia, zuek oinarrizko indarrak nun zaudete ba? Hortzadar, haize, ur eta izarren lastana. Atzu, hor ginen, gaur, hemen. Eta bihar, oraindik ere ez da. Askatua, ilargi eta ekiaren harria. Ez ahantz, nondik zatozen.